Udal ordenantza hau mugikortasunaren alorrean egin ditugun ekimen guztien bizkar hezurra izatea du helburu. Mugikortasuna ikuspegi integral batetik lantzen ari gara hiri seguruagoa, garbiagoa eta aditsuagoa lortzeko. Ordenantza honen bi alor azpimarratu nahiko nituzke bereziki. Lehenik eta behin, ordenantza honek bizikletaren erabilera arautuko du, bizikletariak modu seguruagoan ibil daitezen. Hau da, bizikleta ibilgailu motordunei parekatuko da, ibilgailu motordunekin parekatuko da, nahi baduzue, bestetik, eta agian hau da ordenantza honen aspekturik berritzaileena, importanteena, esango nuke. Iruña, 30 hiria izendatzeko bidea irekitzen dugula.